Zenba denbora behar izaten duzue senpere eraldatzeko, guneak montatu eta... Guneak montatu, egan ezake bost egun. Baina besta prestatzeko lan talde baten lana da, eta horrek hartzen digu urte bat bilikura, ez urte bat bilikura, baina urte baten lana da. Urte luzea, maiatzetik maiatzera. Zenbat jende lan talde horretan, Alain? Bulegoan gaude 8 lagun, gehi koordinatzailea. Eta gero, ikusten ditugu bilkurak, hilabetean behin azken 5 hilabetetan, ikastola guziekin, eta beraiek bialtzen dituzte beraien ordezkariak bilkura horietara, egiten ditugu hor bilkura gaude 30-35, eta beraz hor ditugu erabaki guziak hartzen, aipatzen programazioa, seguridadea eta holako kontu guzia. Eta antolakuntzan ze izaten da zailena zuentzako? Zailera da, uste dut, detaile txikiena ez ahaztutzea. Ez ikustea igande goizean, hau faiatu dugu, hau falta dugu. Zenbat aldatu da Herri Urrats 30 urte hauetan? Eta zertan? Pila bat. Nik uste dut denak egin dituztala. Eta horretzeniz badauzkat hemen horretzapen batzuk, leku batzuetan bazeuden ostatuak, orain etxez bizitzak dira. Gauza bakarra aldatu ez dena hemen da hondartza eta urra. Daude leku berdinean. Bera, Herri Urrats guneak aldatu dira, beti jun dira hobetuz. Gure jonka da urtetik urtera jendea albezain baldintza honetan ekartzea honea, disfrutatu dezala eta lasai junda dira etxera gaur, jarri ditugun autobus zerbitzu batzuekin ere gure gain, iparalde osotik. Aldatu da ere, egan dezake, jenden manera ere aldatu dira. Lehen hogoi urtetan egan dezake, hegoaldeko jendea zela nagusi Herri Urratsen. Uste dut orain, kontu hori puskat aldatu den. Orain egan dezake, 5-3 direla iparaldekoak eta beste biak daude hegoaldekoak.